Venga, ikusi dezagun nola ateratzen zen. Gaur, kriston txapa sartu behar zaigu. Gatzerakoan, xalo bero bat emango dizuete abatatu duzuen. Dana teoria edo rollo teorikoa da. Ikusi behar ditugun atalak nire eskematxo hauetan hausi izango zen. Hasi ginen diodoarekin, bigarren atala zela, egiten duena nahiko simplea delako, ikusitzen duten gero ikusitatea pasatzen dutzi edo ez, edo eta multipliketik ere bai. Hiru gauza egiten zitu, baina hirurak oso simplea, ulertzeko nahiko ondo, aplikazioak ere ikusi egin dituen. Horren, oso atzera egiten duten lehendabiziko atalera, eta ikusi behar dugu, diodoan nola egiten duten. Nola lortu dezakegun elektronikoki, intensitatearen pasabidea zirkuitu nagur bat bezala izatea, edo bestaldera ez pasatzea, eta zen mobida ere bai. Horren, hau izan behar da oso atalak, nire eskematxoan, lehendabiziko atalak, izen buruan PN juntura, ikusiko dugu zergatik, eta hasi behar gara, materialekin, diotuak egin diren materialak, direla erdieroale famatuak, silizia bat ez ere. Ikusi dezagun eskema sinpleenak, silizio kristalikoarena, kopatu dezagun, beste ezaugarri elektronikoak hobetzeko, eta gero ikusiko dugu zer egiten dugu, baina hau isik izan berbila eskatara. Nik uste dut ezagik ariketaren bat egiteko konbura matuko duen. Horren, esan bezala, lehendabiziko atalak gaia teorien dauden beste zenbaki bat uziko zen. Lehendabiziko atalak PN juntzen da. Eta ere izan bera, esan dut. Atzo ikusi genuen osagai berria, diodoak. Atzo ikusi genuen sintoak, irizpideak, intensitatea aldatzen. Zergatik, diodo honek egiten duen ikusi genuena. Zergatik, bere erantzuna elektronikoki, gure grafikak, bigarren eredua kontuan izan da, hauxe den. Ondu guztien duela iratzen, tensio asko iratzen dut aurrera karpila bat, gero guztien da, gero berriz den moduan berriz egiratzen hasteko. Tensio beso handu bat egin. Ikusi ezagun, nola egitzak egun hori, eta zergatik. Tanbidean eko guztekin gozea, isua, formulatxo batzuk hor egun dira, saeteko ez formula horitzarek esan nahi da azaltzen eta bar, barakamena, barko presea, berutuko dira formulatxeako, bai? Hasi egitezen. Konparatzeagatik, eroaleekin, atomikoki, eroaleak edo produkto denak, eroaleak. Adibide bezala hartu behar dut horre atomoa. Bere eredu simpleena, nukleo bat, 29 protoi eta neutroiekin, 29 protoi, izan behar ditu. Beste horren beste elektroi izan behar ditu, hor banatuta geruza horietan. Munduan, 28 izan behar ditu, ben nagusienetan banatuta, 28 elektroi. Eta azkenikoa, bira bakarrik eman behar da, azkeneko geruza. Elektroi bat izan behar da, azkeneko geruzan, dena berarentzat bakar. Zer eragin behar du honek, dautagunean kobre metal bat, elitzoi horrek oso erakarpen txikia sentitzen du atomora, eta bakarrik berotasunarekin, temperaturaren energiarekin, horrekin bakarrik elitzoi hori ez dago behar horrekin. Bueltak hasi da, papandero bada, elitzoi hori bueltak adiz behar da materiala. Bai atomonena, bai hidrokoena, guztiak horrelaxe aritu behar dira bueltaka. Horregatik, konduktore horak dira. Karraka hori ditugulako hor, asko dutzeko horregatik. Edozein ere elektrikoa jarritan, elektroi horiek ez dokaten. Arazo hundik hor mogitzeko. Arrazia hori, konparatzeko horren, konparatu dezagun erdire baten nagusiekin, silizioa eta jarra. Erdire silizioa nagusina, gehiena erabiltzen dena. Zergatik, gure planetaren geruzako ez dakit, ehuneko 20, ehuneko 40 silizio osatuta dago. Harriak, areak, eta horrekin silizioz bete dago. Beraz, aldoetatik, sobera material hori, beraz, eta honen ezaugarri atomikoa, konparatuta honekin hau izan behar da.
Silizioak dauka nukleoan 14 protoi. 14 protoi hemen. Izan behar ditu noldaiziko izan hemen bi elektroi. Bi elektroi, hola jarri ditut. Hurrengoan 8, hemen 8 elektroi izan ditu. Eta azkenekoan, 8 gehiagia hamar, azkenekoan izan behar ditu 4. Azkenekoan, ez dauka bat honekiko gara. Bat, bi, hiru, eta lat. Eta ez dakit goratzen duzuen atomikoki oso ezaugarri garrantzitsua da, atomoak 8 elektroi izatea bere geruzan, egoera egonkorra sortzen direlako ezaugarri horrekin. Beraz, honek ez ditu ez, egoera egonkor horren ezaugarri ez ditu 8 ez. Eta ez ditu gutxi lau bezala. Ez dauka ezaugarri erdia dago. Erdi eroadean horregatik da. Berdina gertatu zaigu germanioarekin. Hau berriz asko dutxiago dago, garestiago, baina ezaugarri batzuk horregoak hauek baino, honek ditu nukleoan adibidez. 29, bagatzen protoi, beneko lehentziko beruza egiten. Txiko, bagatzen ez, 30 protoi, beneko beruza honetan 28 elektroi. Eta, azkenpan, silizioan 4 izan ditu. Oso ezaugarri hartzeko ekin. Erdi, eroale. Ez eroale, ez isolatzen. Honek, ezaugarri honek, eragin behar du. Silizia, urtzen dugunean, eta pixkanaka, ustuna dugu ozten edo atomoiek elkarrekin antolatzen, eragin behar du horrelaxe antolatzea, ja, material bezala. Kristalizatzen. Zibet diogu denboran nahiko utzita, eta silizio kristalizioaren egitura marraztu behar du zenek. Silizio kristalizio. Esan bezala, atomoen helburua, gauza simple esan da, saiatzea azkeneko bezala 8 elektroi izatea. Hitz egiteko dute horrezak eta bezala entzungo zaizu. Zumosatzen, helburua hori da, denez, atomoi horrela sepilatu behar dira. Ari behar izan dago silizioa. Eta irrikatu behar dut bere ondoko elektroi hauek, laurak. Eta, antolatu behar da, ondoko guzti horiek. Konpartituz 4 elektroi horiek. Honek konpartitu behar ditu. Honek konpartitu behar du hau, honekin beste hau, loturako bat batzutan, horrelaxe. Eta horrelaxe konpartituta, enginatzen du, atoma enginatzen du bere burua, eta egonkorrago dago, suposatuz, baditu nire 4 elektroiek beste 4. Konpartituta, 8, egoera egonkor batean, guztuara aritzeko eta berdina gertatzen zaietenei. 4 enlazeko balente, ondoko atomoekin, eta nahiz eta hemen bi dimensioetan irudikatu, 3 dimensioko doeka ez. Ez da zein den izena. 3 dimensioko estruktura hona. Ez da perfektua egiteko. Hemen txampa gure kristala egin da. Kristala, berdina gertatuko zakemanioekin, loturako balente guztioekin. Dago, zer horrein pixkar gixo aztertzea, behiratu ezan pixkar baruna. Gauza da, eliturien nahiko irudiak direla, beraien nahi dutenak dutela, eta erozein gauza sentituta, mugitu egitezela. Orduan, bakarrik, giro temperaturaren ondorioz, energia hartu behar dute elektroi batzuk, eta pixka batzuk adibidez hau, temperaturaren ondorioz momentu honetan atera egiten da. Hori atera da. Eta utzi du, loturako balente hori elektroi falta batekin. Irudikatu behar dudan horrelaxe, zulotxo batekin. Elektroi falta bat, baina zulotxo bezala irudikatu behar dut.
Beste hau adibidez, bai? Adibidez, beste hau. Materialantzean bueltakan aritzeko, utziko besatuko etxori, adibidez beste hau. Bale, badaude horrek karganatxo batzuk hor libre, temperaturaren ondorioz, eta hauek asko izango balira, ero kondutore horrak izango ditu, baina ez dira asko izan behar. Gutxi izan behar dira. Eta hori, neurtuta dago. Nik ez nahi nola neurtzen dut baina izu behar dira jakitea. Nengo 25 grado zentigradotan, silizio kristal batean, daudela aske, zenbaki zehazka. Eta hori neurtuta dago. Hore, konzentrazio hori, esan behar digu, konzentrazio intrinseko. Oda, bere ezaugarria da, temperaturaren ondorioz, eta neurtuta dago, ez dakizen bat elektroi, zentimetro kubiko bakoitzeko. Konzentrazio intrinsekoa, esan behar digu. Elektroi konzentrazioa, eta intrinsekoa denez, ez da barri bezala temperaturaren ondorioz, NI da. Eta esan bezala, konzentrazio intrinsekoa izan behar da, batera horretan, elektroi kopurua, egin esan behar dugu, konzentrazioa. Eta zenbat milioika zentimetro kubiko bakoitzak, eta elektroi bakoitzak, elektroi falta bat uzten duenez, beste horren beste zulotxo ere egun behar dira. Eta horri ere izima jarri behar dugu. Zulo konzentrazioa bere. Esan behar dugu. Eta hori neurtuta dukate, eta horrelaxeko formula bat jarraitzen du. Esan bezala, temperaturaren ondorioz dago. Beraz, temperaturaren mendekotasuna oso handia. Eta berdutia duz egiten duen, igual esketu gero, fisika ikasten dugunean, gauza empirikoak neurtzen dugunean, hemen konstanteak izaten du unitateak eta adosteko. Eta oraindik, mendekotasun gehiago izan behar dugu temperaturarekin, horrelaxe, esponentzial, materialaren energia banda 0 grado kelvinetan, ezaugarri fisiko bat, zati, temperatura berrez hemen azpian, bider, Boltzmann konstantea. Utxera ez dugetu, konfirmatua. Azpizera. Eta formula horrelaxeko dira. Bai? Elektroia ateratzeko energia 0 grado kelvinetan, Boltzmann konstantean, temperatura eta konstantea. Eta neurtuta da. Eta adibidez, 25 gradotan, 1 grado kelvinetan, 26. Gatu, hemen, NI, honen manibat da, zehazki, oztagize polobitasuna izango den, gutxi gora bera, ordena, 10 berramar. 10 berramar, elektroi aske eta zulotxo zentimetro kubiko bakoitzeko. Hori zenbaki handia dirudi. Referentzia bezala zer egin dezakegu. Hau da, silizio. Silizio zentimetro kubiko bakoitzeko da, 10 berramar hori zenbat milioi dira. 10.000 milioi elektroi aske, badiru dute asko, ero alizateko, edo konduktor izateko. Konparatu dezagun, hor dauden atomo kopuruarekin. Eta badakizu zenbat atomo dauden hor barruan, silizio kristalinoan, konparatzeko. Hor daude, bost, bider 10/22 atomo zentimetro kubiko bakoitzeko. Zentimetro kubiko bakoitzeko. Horren ja, begiratza zuen. Osea, 10/22 atomo eta 10 berramar ateratzen dira. Hau da, hemendik kontza daude 10. 10 da bilioi bat, ez? Hau da. Bilioi atomo bakoitzeko temperaturaren ondorioz elektroi bat atera behar zaie. Ostra, hori neurtuta dago eta izugarri da. Horten hemen ikusten dugu, gutxi dira. Badaude, baina gutxi dira. Horrek eragin behar du, nahiz eta temperaturarekin asko izatea, ez izatea. Horrendik, konduktibitatea oso hala ere, aztertu ezagut
pixkatxo konplexu elektronikoki, zer gertatzen da den hemen, konektatzen badugu pila batera. Osea, neurtu dezagun honen konduktibitatea, ondo biltzen bat zaizue, zer ari den gertatzen. Bat jartzen dugula, eta egiten dugula hor, eremu elektriko bat izatea. Eremu elektriko bat, materialamentan. Eta aztertu izagun elektronikoki, jatzeko rotea bat den hor, karga gutxi horien ondorioz. Eremu elektriko horrek eragin behar duen aske dauden elektroi horiek. Indar bat sentitzea, justu eta zerrera, hor aske dagoen elektroi hori, eremu elektriko horren ondorioz, erakareta sentitu behar da. Dutu negatibora, indar batekin, dago plan karga bider eremu elektrikoa, orduen, horikoa, asitatu dira mugitzen, negatibora. Bai horrek, bai honek, eta bai bestea. Korrentitxo bat sortu da zaigu, baina txikia. Baita ere gertatu da, zulotxo horiek adibidez hau, bada elektrifantza bat, eremu elektriko honen ondorioz bat ez zertzen horretan. Beste horretan. Eremu elektriko honen ondorioz, libretan denak garrutza. Baina, hemen zulotxo. Eta eremu elektriko horren ondorioz, hemen ondoan dagoen elektro jau, tak, onutza jamarra. Onutza bastu. Eta zurroa onutza. Eremu elektriko honen ondorioz, eta indar honen ondorioz, horrein beste hau, onutza jamarra zaigu, zulotxo hori betetzea, eta zulotxoa horrutza pesatu zaigu. Honek, berdin egin, hemen dik onutza, bete gardu, eta zulotxoa hemen. Hau da, ikusten ari garena da, zulotxoa ere, tak, mugitzen dagoela. Eta hori, fizikoki dago funtzionatzen karga positibo bat, osea elektrifikoan karga positibo bat ikusi dezakegula eta mugitzen dela ere bat. Beraz, material hauetan, eremu elektrikoan sartzen dugunean, sortzen dira korrontak elektroiak. Sortzen direlako, zulotxoak ere arutza dauzelako. Zulotxoak ere elektroiak dira mugitzen, baina intuitiboa da pensatzea, zulotxo horiek ere arutza dauzelako. Elektroiak horretzak jarrita, eta zulotxoak horretza. Hori formula jarri dut dizuet. Aztertuta dago, material horretan, silizi kristalean sortzen den korronte dentsitatea. Eta bi karga elektroiak ditugunez, bi korronte dentsitate izan behar ditugu. Elektroiak sortzen dutena, korronte dentsitatea da, bat, gara daukagun azaleran, eta hau, da, iaitxoen ziratzen. Noski, proportzionala kargaren baliora. Beste ezaugarri bat partikulena, elektroien mugikortasuna, ez galdetu gehiago baina neurtuta dago elektroien mugikortasuna material honetan, bakoitzak ezberdina izango du estrukturaren arabera. Bider proportzionala izan bezidatzen, proportzionala izan beharko da, eremu elektrikora. Ez, eta inzertzioa. Eta, noski, karga mugikortasuna eremu elektrikoa, eta zenbat elektro dauden. Zenbat, gehiago bat denbat daudekos, intentsitate gehiago, bidere. Bat, hori izan behar da, korronte dentsitatea elektroien ondorioz, antzeko formula bat zen behar du, zulotxoak. Sortzen dute intensitatean ikunuz, berdina, karga, berdina izan behar batek negatibo, positibo, baina elektroiak balioa, zulotxoen mugikortasunaren neurtuta dago, hauek torpeagoak dira. Elektroiak azkarrago eta gainarrak, hauek torpeagoak. Hauek neurtuta dago zaurrak izan izugarriaz. Gehiago bat inbadauk intensitate gehiago, eremu gehiago intensitate gehiago, proportzionala da. Esan zuzera kuriositatez, mugikortasun parametro hau da gutxi gara bera, hiru aldiz
handiagoa elektroietan zurrotxotan baina. Baina gure. Horrela, kristal bat sortzen zen korronte osoa, bizkoneta bi eratzea. Partikula bakoitzak eratzen korrontea. Eta haren, daukagunez, guk neurtu dezagun ezaugarri bat, izan behar dugu, dala resistibitatea. Materialen resistibitatea definizioaz. Hau da, onbiometro. Eta jartzen diogu eremu elektriko batentzat ze korrontea daukagu. Hau gabiltza jartzen, hau ere, nora den, unitateak jarrik ez dut hau, botetan, hau, amper metrokarretan, bentsikatearako, eta hau denak elkartzen baditu formula batean, guztazte, bentsikatea daukagu, horiek azkean jartzen baditu, hau joango zaigu, eta garatuko zaigu, zati, egiten zaigu, bakatu. Hemen N eta P daukagu. N eta P, N direnez horiek ez zato komun. Hau ez da ikasi beharrik, lasa. Da bakarrik, elektroietik, ez daukarri fisiko hauelatik, ailegatu behar sentitu ezakegun eta neurtu ezakegun zerretera laborategia. Hoi da bakarrik bidean. Bider, bien mugirkortasunaren batuketa, uste. Ezer bidez egiten dut? Resistibitatea hori bai neurtu ezakegula. Eta kuriositate, silizio kristalizmoaren erresistibitatea 26 grado zentigradotan, ozten bat itxoa daukago referentzial zela, hau da, 10/7, onbiometro. Resistibitate garanta, oza, elektroi horiek gutxi ebatzen dute. Eta ja, oraindik, materialaren parametro hori zerbait nahi bat dugu egitea resistentziatxo bat egiten badugu sikzioarekin, azten badugu silizio kristalino puska bat, eta neurtzen badugu laborategian resistibitate horrekin lortu bat dugu resistentziaren balioa, hartan zaigu, hauxe, resistibitatea bide. Luzeago egiten badugu materiala, resistentzia handiagoa. Zabalago egiten badugu, resistentzia txikiagoa. Bide gehiago dauka horre intensitatea pasatzeko. Beraz, gure makro munduko dakigun zerbait, laborategian ditu garen arekin, elektroia goetara ino. Ezan, daiziko urratxunetan, bidea. Batal honi, igual simulazio jarri. Hau izango zen. Korronte hau sortu denez, eremu elektrikoak jarri digulako, korronte honi, esatu zaio, desplazamendu korronte. Korronte. Desplazamendu korronte. Eta zergatik jarri diogun izena. Zen materialetan, bigarren korronte mota bat ere egon behar da. Honek ere, bi motatako partikulak erabiltzen dituen da, baina ben, begira. Kasuetan, izenburua jakin zuen. Zer gustatzen izenburua jartzea jakin hau ez zerte, momentik. Demagun orain, aztertzen daudela silizio kristaloa, eta ez dakit nola, gure silizio puskan. Hor daudela elektroiak zelutxoak izan ez dakit nola, lortu dugun momentu batean, hande honetan karga gehiago izan dira. Baraztu ez dut, bakarrik.
bihurtu dugu, karga distribuzio ez horren zakarra izatea, eta uzten diogu, ia zer pasatzen den, baztertzen dugu. Baze gertatu dara hemen, pues jode, karga joion berri da, distribuzio berdina izatea material guztietan. Adibidez, hau, elektroiak baldin badira, hemen gutxiago egon da, jode, joan berri da, banatzen denetaran berdina. Hau bai, gutza, hau gutxaxo, hau ez zera gira gertatzen. Distribuzio horren ondorioz, kargak mugitzen dira gutza, sensazio gutxiago dagoen ditu gira, eta itetxe korte bat sortu da. Hau, zulotxoak baldin badira, alutza jaterakoan, urlaxok korrontea sortzen da. Gauza da, sortu behar da korrontea material hauetan, konzentrazioa aldatzen da. Hau da, egoera honetan, sortu behar zaigu, hemen ere elektrikoa jaketa bezala, sartu behar zaigu korronte bat, dala proporzionala distribuzioa aldaketa hori. Karga distribuzioa N. Eta aldaketa hori nola deratu behar dugu, derivatuarekin. Hau da, baldin badago, elektroien konzentrazio horretan, aldaketa da, isasun, uste ezan dela aldaketa hau baldin badago, homogenea baldin bada, hau zerotan beraz dago punterik. Aldaketan eman baldin badago, derivatu existitzen da, bat dirtua baldin bat, eta korronte bat eman behar digu, dela. Proporzionala, aldaketari. Bider, oinarrizko kargaren balioa, bider berriz, partikulak eta neurtzen dituen gauzak konektatzen digun parametro fisiko. Ez da egiten. Xetasuna sortzeko kasu honetan, elektroien beste zaugarri bat izan behar da, difusio parametroa. Elektroien difusio parametroa itxen. Izena zezki. Hauek, baldin badira zulotxoak eta zibugitzen baldin baditugu, hauzten baditugu, mugitu behar dira eta berdinak egin dute. Korronte bat, proportzionala karga da, zulotxoen bere parametro fisiko difusio parametroa, eta hau sortu behar da, distribuzioan ez da daukagu berdina. Malda hau, negatiba denez, hemen gehiago gutxiago, korrontea gintzen da. Hemen behar dugu zein bat inaxe. Elektrionak alderatera korrontea bat dutelako eta beste hauek. Lasai, hau dugu ez galdetu behar, ez duzu ez elektrionak. Da, bakarrik, horrein egin dugu gauza bakarra da, silizia ulertu, atomo bezala, hasi gara. Temperaturaren ondorioz, elektrioen batzuk eta zulotxoak gaudela, ikusi ditugu nola mugitzen diren, elektrioa libre, azulotxoak egan. Eta neurtuta daudela, sortzen diren intensitateak. Erengo elektriko horren arabera, edo distribuzio horretzen badegu ere, horren arabera, horretzen dien neurtu izan. Laburpena izan ziteken horixe. Baitik korronte mota gertatzen diretan. Eroarekin, kobreekin hor gertatzen den gauza bakarra da, elektroioa ikaske daudela, talde batera bakarrik eta bera irenetzen dira bakarrik. Ez daude zulotxorik, ez difusiorik, ez ezerrez. Baina begira, gauza guztiago gertatzen dira eta gineak bikoiztuta zulotxoak eta elektroioak ditugulako. Jasta, hor den baukago txikizia aztertu dugu eta honek ez du balio ezertarako. Zeren, erresistibitatea superabila. Jo, isolatzaile bat egiteko, baina aukerako, bai. La hori da negatiboarekin eta bestea ez. Bai. Beste hori ez. Igual bai. Hori da. Zein negatiboan ez dakit. Hau izan, ona izan da negatiboa. Honen izan da ez. Hemen malda gertu badenez, distribuzioa duna denez,
Abitzen behar dira. Hau dira. Hau dira, suposatu positiboa dira. Positiboa. Mugitu behar dira, distribuzioa da horrela. Mugitzen dira antza. Hau da negatibo. Eta korronte horrela esateratzeko, kompensatzeko negatibo. Kasu horretan, ziurrenik. Baina hori JN edo JP? Hor JN, izango da nik uste. Oharretan, dako ez formula orokorra. Ez dute jartzen ez bat ez bestea, jartzen dute karga orokor bat bezala formula bakarrik. Nik nahi nuen pixatuan mantentzea bikoitzak direla, eta hor, kolatu zen, ez ditu gizte. Ja, ez da zara. Interesatu behar du, corrientes, desplazamiento. Teorían de la Luisa. Igual la negativa da ya. Hemen gaude eta honek ez du balizertarako egiteko isolatzaile bat. Konduzitzeko edo eroale izateko, gero nuke temperatura pila bat igotzea, elektro pila bat izateko, total, kableako behar hori da. Zer egitezakegu? Kiroletan geratzen duten zela. Topatu dugu. Venga, topatu dugu. Lundu bat dugu. Betxu. Bene. Zantu dezak. Ego dugu, bezanez. Baxitzu dugu. Zauak bizatu. Dopina. Bat. Silizio kristalinoa egin dudan bezala, urtu behar dut silizioa. Sartu behar dizkiot fosfora, eta nanastu eta uzatu behar dut kristalizatzen. Silizia eta fosfora. Fosforoak ditu elektroi ben, eta azkenikoan ditu hiru. Fosforoak ditu 5 elektroi geruzuka. Orduan uste ditu tozku poliki, kristalizatu behar zait. Eta lortu behar dudana da kristala bat. Ematik bidez silizio horreko bat, hemen fosforokoa, gehienak silizioak izan behar dira, handi mirolakoak. Eta hoxe, bertatu behar zait. Honek erabilidar ditu berazken geruzako 5 elektroitatik 4 loturako baranteak egiteko ondo gozien. Baina gehiago ez ditu behar, hor ondo atomo horiekin egon korre egoteko. Sobratzen zaio bat. Sobratzen zaio bosgarren hori, eta bosgarren hori bakarrik giro temperaturaren energiarekin, hau egon behar da, korrean gertatzen zen zela, fuera. Egiten hori, fuera. Aske mugitzen, material horretan zehar. Orduan, hau egin da, lortu dut material bat, baditu dela barruan karga libre gehiago. Hemen ez ditugu bakarrik temperaturaren ondorioz ateratzen diren. Baizik eta guk sartu ditugunak. Venga, bai. Orduan, hori ditugu hori elektroi gehiago aztertu izan zenbat elektroi daude. Zenbat elektroi daude. Oraintxe, hemen izan behar ditugu. Temperaturaren ondorio ditugunak. Guk modu kontrolatu batean sartu ditugunak. Hori zorreza da. Zendu silizio, fosforo,
Beste porzentarietan, eta kontrolatu dezakegu superzeak zenbat atomo fosforo sartu, eta horrek esan nahi du zenbat elektroi libre daude. Horri, konzentrazio horri, zentimetro kubiko bakoitzeko, deitu behar dio, N konzentrazioa, eta atomo hauek ematen daudenez. Elektroi bat, donor. Ingelesiz, donor. Bala, gauza, topatzeko zenbaki normalak direla biber amasei, biber 20 zentimetro kubiko bakoitzeko. Dira, zenbaki hau baino nahiko handiagoak, noski hau baino txikiagoak, ez dugu sartu behar fosforo atomo bat, silizio atomo bakoitzeko. Hau baino handiagoak, eta hau baino txikiagoak, baina hau baino asko ze handiagoak. Normalean, temperaturaren ondorioz dauden elektriko hori baino asko ze handiagoa da. Beraz, hau dela eta esaten dugu. Zenbat elektroi ditugu hemen libre, pues justo hartzen badugu sartzen ari naizena, hau kontuan izan gabe, hurbilketa oso ona da. Adibidez, zenbaki normal bat, eta nahiko baxua, eta 16 zentimetro kubiko bakoitzeko. 16 fosforo atomo zentimetro kubiko bakoitzeko. Konparatzen badugu, temperaturaren ondorioz daukaguna, milioi bat gehiago. Denari gara sartzen, milioi bat elektroi temperaturaren ondorioz ateratzen den bakoitzeko. Orduan, hurbilketa oso da. Topatzen dugunean, elektroi kubura izan gara, sartzen dugu, asko gehiago sartzen dugulako. Zer gertatu da, zurotxoekin. Zurotxoekin konzentrazioa pentsan, jo? Hor nire zurotxoekin buruz ez dugu zer ez egin. Zurotxoak egunak dira, temperaturaren ondorioz ateratzen denean, uzten duen zurotxoa. Gauza da, horrein beste elektroi daudela, zurotxoekin gainerak bete egitez ez dira. Horrein, zurotxoak daude gutxi, eta horrein gutxiago betetzen direnako beste egin. Horrein, zero inguru bezala hartzen da, naiz eta zero ez izan, badan zurotxo batut, oso zenbaki txikiak, eta gutxi gora bera, hau balio dute. Zenbaki txiki bat berdi, zati zenbaki handi bat, zenbaki oso txikia. Ideiarekin nahikoa da. Orduan, kasu honetan, benga, segitu dezagun topatu dugu material hori, hemen aritu gara ezaugarri hauek ateratzen, begiratzen badugu hori, nola aldatu da material hori bere resistibitatea. Resistibitatea, begiratu ezagun zaila. Resistibitatearen formula hori genuen, kargak, konzentrazioak, badakigula zeintzuk diren, mugikortasuna, berdin, kasu honetan daukagu, resistibitatea, elektriaren karga, bider konzentrazioa bat edo bestela, kasu honetan ND sartzen duguna, zeren temperaturaren eta P horiena oso txikia da. Bider elektroien mugikortasuna. Horren zurotxo gutxi daude. Hauxe, horrela geratuko zen gure erresistibitatearen formula, silizia topatzen badu. Eta adibide bezala, dopatzen badugu, horrelaxe, erresistibitate hau murriztu behar zaigu, murriztu. 1.000. Hor barretan da egituzu grafikateo, ideia bat izateko. 10 zazpi hori murrizten zaigu, doping normal bat egin ez du, sortu izan da, 10 kostera, erresistibitatea. Asko dugu gutxiago, eta kasi eroale nahiko desetea, resistenzia txiki bat egin. Giratu dezake nahiko resistenzia txiki bat izan da. Eta gehiago dupatzen badugu, resistibitatea horrendik gehiago. Listen da, bali oso bat da. Ok, interesgarriak, topatu dugu, eta resistibitatea ditxi da. Resistibitatea ditxi da, gutxi bera, ditxi dezakegu. Horregatzen hau dut errezikatzen, baina ideia nahiko da.
Baina oraindik jode, hau ez da kable bat zegoen egitea kable bezala. Ez da flexible, ez dagoa, ez zer. Utzi ez egon horrexe. Orain, prozesu berdina egin dut. Hori esaten zaio, N motatako dopina. Orain egin atzeko zerbait, baina fosforo beharrean adibidez sartu dugu hor. Nahastuta siliziarekin, eta kristalizatzen utzi behar dut. Hau gertatzeko. Pero, motatako dopina, sartu behar dut, bor batuko bat. Bera azken geruzan, izan behar ditu, bat, bi, eta hiru elektroi. Hau kristalizatu behar zaigu gure siliziarekin. Egin behar ditu loturako balenteak ondoko hauekin, honekin, eta honekin, baina gehiago ez ditunez, honekin geratu behar da horrelaxe, honek izan behar dut bat horrelaxe, elektroi falta batekin, zulotxo bat sartzea bezala izan behar da. Loturako balenteak duen. Eta hemen ez da bukatzen lotura egiteaz, elektroi falta delako. Hori da ideia. Berriz, giro temperaturan eske elektroia dira horren bi horiak. Zulotxo hori, elektroien aleatoritasun hori dela da, ba. Horaintxe, honekin bete behar zaigu. Hau zulotxoa, temperatura erratu. Hau da, berriz, hemen gertatzen den bezala, oiek bide daudela, berriz, nahiz eta zulotxo hori honena izan, zulotxo horiek egin daitezke edo zen atomoan temperatura erratu. Temperatura esatzen dien energia eta gaurko elektroia betetzen dituzte, eta beraz, hemen ere, zulotxoak ondan itzate. Ez horren aske elektroia bezala, baina bai bidea jarraituz edo zen tokia. Eta nek prozesu berdinen behar dugu. Zenbat zulotxo sartu ditugu? Pila bat konparatuta temperaturarekin daudenak. Kasu honetan, sartzen ditugun konzentrazioa, zulotxo konzentrazioa, ditu behar dugu larria, zulotxo bat onartzen ditu elektroiak. Acepto. Enea izan behar da. Eta horren handia izan behar da, intrinsikoarekin konparatuta, enea izan behar da. Balio praktikotan asko handia bada, esan behar dugu. Hau egiten badugu, hemen daude zulotxo kopurua, izan behar da, justo sartzen dut. Eta zer gertatu behar dauden elektroiekin? Pues, oso gutxetan dira. Gainera, temperaturarekin ateratzen direnez, batzuk sartzen dira horretza, orduen intrinsiko baino gutxia izan da. Hemen ere, zehatzago izango zain, egoera hau. Zenbaki txiki bat berri, zati zenbaki handi bat, zenbaki txiki bat. Baina, ideia hau zulu pila bat, elektroi gutxi, eta kasu honetan, formula berdinak erantzen baditugu, kasu honetan, mugikortasuna jarri dugu, ez. Kasu honetan, erresistibitatea, erresistibitatea, pues, berdina nola da. Batzatik, karga, konzentrazioa, mugikortasuna, kasu honetan, eta horra xingertu zitzidu. Horren dopatutako silizioa hartzen badut, egiten badut zilindro bat, lortu behar dudan erresistentzia, laborak dira. Neurtu izan. Erresistenzia, topatutako silizio honena izan behar da, erresistibitatea bat. Barakugula nondi datorren, bide hartzen dudan erresistenzia reduzera, zati hartzan. Eta berdin. Izan behar dudan erresistenzia, hau egiten badut, topatzen badut, izan behar da, erresistibitatea bide reduzera, zati hartzan. Hau, gaineratzeko gure bako mundura, elektronitatik gure bako mundura gaineratzeko.
Atxeden dugu, minutu atxedena. Urru bat dela hasi dugu, bale?